Artea Herriko Bentak 10 urte betetan dauz, eta hau ospatuteko dinamika bat ipiniko dugu martxan, 10 urte etxe izaten gehituten dana. Gurea da entzegu sozial bat, irabazi asmorik gabekoa eta kolektiboa dana, eta proiektuekteko 3 helburu nagusi edo, ez? Lehenengoa da pertsona migratu eta errefuxiatuentzako harrera duine itea, bigarrena burujabetzak bultzatutea, batez be elikadura burujabetza, eta azkenik herrie egitea, ez? Herrie bizirik mantendutea eta kolektiboa edo itea. 10 urte honetan taberna zabalik mantendu da eta honegaz batera dendatzu tabernan dekogune. Bertan gure hortuko produktuek saltzean duguz, bebai inguruko nekazari eta beltzainen produktuek eta orokorrean produktu ekologikoak. Goiko aldean hemen harrera etxea dau, harrera etxe hau pertsona migratu eta errefuxiatuentzako parada da, eta saiatuten gara bertan esperientziek partekatuten, elkartzaintzarako espazio bat iziten, eta burrukerako espazio bat bilakatuten hau. Azkenik, proiektuek bultzatu gure dauen eskaintza kultural eta politikoa bai dau. Batez be azken urteetan saiatu gara, hilabete kontzertuek antolatuten, eta bai hausnarketa kolektiborako edo alduntze kolektiborako bestelako espazioak edo momentuak sortuten, hitzaldiek edo jardunaldiek izin aldiren moduen. Beraz, hau da proiektua, esan moduen 10 urte betetan dauz, Artea Herriko Bentak, eta gonbidatuten zaituegu edan hori, hurrengo hilabetetan antolatuko dugun egitarauen parte hartutea.